Iker Elosegi deitzen naiz. Ni eta Euskal Herriko Laborantza Ganbarako langile bat naiz, horko koordinatzailea. Eta ari naiz konkretuki lanean hegoaldeko partaide batzuekin, harremanak eta garatzen eta elgarrekin lan batzuk egin nahiz. Hala, zer diren ongi edo zer ez ongi, bo, ni ez naiz xuri eta beltz joko hortan badaezpada sartuko, baina erran nezake gibelapen pixka batekin ohartzen naizela, nahiz eta elgar ezagutzen dugun, ez dugu ohitura handirik, usaia handirik elgarrekin egiazki lan egiteko. Eta nik hori diot garapen elkarte batetik. Ez niz hemen egitura ekonomiko baten izenean ari. Beraz, elgar ezagutzen dugu eta ezagutza hori ez da aski barnatua ene ustez egiazki gauzak elgarrekin egiteko. Hala ere, erraiten ahal da, elgar ezagutze horrek erakusten duela oso egoera desberdinak ditugula iparralde eta mugaz hegoaldean. Egoera horiek desberdinak laborantza mundutik, ulergarriak dira historia desberdinak baitira, nahiz eta arraza berak, mendi berak, kultura oso antzekoa izan. Baina egoerak desberdinak dira eta oso zailak momentu honetan, oso zailak dira. Guk ikusten dugu hegoaldeko laborarien partetik, nekezia asko, pixka bat ilun izanen naiz, baina ilusio guti ere bai, eta nonbait nora ez bat bezala, ara, ez dut erran nahi hemen dena erretxa denik, baina hori ikusten dugu. Eta ikusten dugu baita ere, behar bat, lehen aipatu den debate hori eta gauzatzeko, behar bada debate hori hemen duela 30 urte gertatu zena orain ari da gertatzen hegoaldean, laborarien artean, eta uste dut hor badirela trukaketa horien bidez nonbait gauzak aintzinarazteko behar bada perspektiba batzuk. Eta horiek dira nik hola erran ditzazkedan gauzak, berari buruz uste dut hor baden ideiak aipatzen baizi dituen, uste dut beharra hobeto elgar ezagutzea, hango laborariak ilusio pixka bat bederen duten horiek ikus dezaten hemen zer egiten den, nola egiten den, zer historia dugun, eta egiten dute haiek haien historia, baina horren beharra sentitzen dut. Eta bukatzeko, zeren ja 7 minuta mintzatu niz, bukatzeko, uste dut, hor ez ariko niz gehiago ekonomia aldetikan, uste dut hegoaldean den biztanlegoarekin, 2 milioi eta erdi kasik 3 milioi jenderat heldu den, eta hegoaldeko biztanleri hori, uste dut baden animaleko lana egiteko, hiritar horieri buruz, bereziki, kontzientzian sartzeko, zer jaten duten eta ondoan badirela laborariak, badirela ekoizten duten jendeak. Eta hor, ni, eta horrekin bukatuko dut, harritzen nau beti entzuteak, Idiazabal sormarkan egiten diren, uste dut 300 tona gasna direla urtean, gutik gora behera, nekez saltzen direla. Jakinez, hegoaldean diren jende guzti horiek, ez dute denek egun guztiz gasna jaten, baina hor, hau andana bat betetzeko, eta ez dakit, hor, uste dut badela egiazki, elgarrekin lan bat egiteko, horren inguruan. Mila esker, Iker. Bigarrena, David, nahi duzu? Bai, egin beharko. Bueno, ni David naiz eta fruta saltzaile, bueno, langilea naiz Landare elkartean. Landare elkartea Iruñako elkarte bat da, Iruña Iruñerriko elkarte bat da, guk hiriko jendea gara beraz, eta bueno, Landare elkartearen ezagutza da, bueno, produktu ekologikoak eskaintzen ditu bere elkartu garen pertsonei, 2000 familia horiei, eta bueno, produktu ekologiko horietan ere, bueno, lehen Mixelek aipatutako, printzipio edo balore horiei, bilatzen ditugu, hain zuzen ere gertutasuna, herrietan jendea bizi ahal izatea, nekazaritzatik bizi ahal izatea, eta abar, eta abar. Horretaz aparte ere, bilatzen duguna da justizi sozial bat. Esan nahi dut, uste dugu ere, lehen esaten zuen Mixelek esaten zuen bezala, edo Xibanak esaten duen bezala, Iraultza egiteko hiru aukera daudela egunean, gosaltzerakoan, bazkaltzerakoan eta afaltzerakoan, eta gu gure kontradikzioak barne direlarik, iraultza hori ere egiten saiatzen gara. Pixkat hori litzake nor garen edo zer den Landare. Mugaz gaineko harremanetaz, bueno, nik ekologikotaz dakigu guk, guk ez gara ideologoak, ez dakigu asko, esan nahi dut, badakigu zein den helburua, helburua da mundu justuago bat, eta mundu justuago horretan nekazariak sartzen dira, laborariak sartzen dira, eta lurra sartzen da, eta horretatik abiatuta arantza joaten gara, baina mugaz gaindiko erlazioak, lehen aipatzen nuen, guretako errazagoa da Marseillako sagarra jatea edo erostea iparraldekoak baino, ez? Eta hori da guk, erlazio komertzial horiek guk dominatzen ditugun horien ekologiko mailan nola ikusten ditugun gauzak. Tristeak dira, eh? Baina gu ilusio handiz uste dugu hori aldatzen ahal dela ere, bai. Zer proposatzen dugu horren inguruan edo ze ideiak ematen ahal ditugu horrela motzean, guk uste dugu behar beharrezkoa litzakela, edo nik uste dut behar beharrezkoa litzakela egotea ganbara bat, iparralde eta hegoaldeko, ezagutza hori edo falta zaigun ezagutza hori bermatuko lukeena. Komertzial mailan esaten ari naiz, eh? Lehen 300.000 tona gasnataz ari ziren, baina oraintxe berean, inork aipatu dit, sagardogile asko dagoela iparraldean, sagardogile elkarte bat sortu dela eta ez dutela sagar nahiko. Bueno, guk ezagutzen ditugu produktoreak, ekoizleak, erlazio komertzial hori ez egotea, gainditzeko pertsonak eta elkarteen gaindi, uste dut ere pertsonak eta elkarteak lortu beharko genukeela hori sortzea, baina lortu beharko genuke zerbait inor egotea, eta guretako ganbara edo beste izen bat edo beste figura bat, baina ezagutza hori eta erlazio horiek bideratuko lituzkena, guretako oso importantea litzake, eh? Hori alde batetik, eta bestetik uste dugu ere lekuan egiten ahal diren gauzak ere oso interesgarriak direla. Eta bide horretan, bueno, hemen ditugu Bidauziko lagunak ere bai, gero uste dut bere burua aurkeztuko dutela, baina oso proiektu interesgarria dute, Bortzirietatik abiatuta Lapurdiko zati bat eta Gipuzkoako zati bat hartuko lukeena, eh? Beraiek esplikatu dute ni baino hobeki. Baina hori da pixka bat, sintesian, ez dakit pasatu naizen denboran, baina hori da nola ikusten ditugun gauzak, eh? Eta nola hobetzen ditugu. Uste dugu guk ere pixka bat landare zerren eta kokatzearren, landare pixka bat da, landaren juntan lehen ere komentatzen nuen, gure burua kokatzerakoan landare da pixka bat Nafarroako eta Iruñako gizartea bezala, eh? Eta esaten dut ere identitateari begira eta euskalduntasunari begira, baina printzipio eta balore transversaletatik abiatuta, hain zuzen ere gertutasuna, agroekologia, merkataritza edo bidezko merkataritza bat gure artean bideratzerakoan, lortu dugu ere denok horrelako harremanetara begira egotea eta denok ikustea, iparralde eta hegoalde arteko harreman hori sendotze horretan, aukera bat bezala gure bizitza modu, koherente batean bizitzeko edo modu koherenteago batean bizitzeko. Mila esker, David. Segitzen dugu beraz. Ba, ez dakit nork nahi duen, Emmanuel. Donc Emmanuel Poirmeur, je suis viticulteur donc, à Iruña. Mais j'ai d'autres activités, notamment je suis consultant pour le pôle de compétitivité agricole et agroalimentaire du Sud-Ouest. En fait, j'ai en charge un projet européen pour la modernisation de l'agriculture de montagne. Et c'est un projet qui réunit 13 partenaires, dont 5 côté espagnol, un catalan et 4 partenaires basques. Voilà. Et sur ce projet, qui dure 3 ans, on parle de modernisation et d'hypertechnologie, hein, pour sauver certaines productions agricoles de montagne qui sont menacées. Et à ce titre, on a déjà de très belles relations avec notamment les partenaires basques. Et le 17 octobre prochain, il y a, un grand séminaire qui est organisé à Vitoria. Voilà. Donc les relations agricoles, certaines existent déjà avec l'autre versant. En tout cas, donc, le transfrontalier existe, mais c'est dur à mettre en place. Pour ici, ce que Jean-Michel nous a demandé, moi j'interviens au nom de Slow Food. Slow Food, certains connaissent de nom, c'est une grande association où c'est un mouvement qui a plus de 100 000 personnes dans le monde. Donc c'est volontairement très international et c'est parti d'Italie. Mais le sous-groupe, ou ce qu'on appelle les conviviums basques, est le convivium le plus actif en France. Et il s'appelle Biziona. Et de l'autre côté de cette frontière, chaque province en fait a un convivium. Voilà. Et on a déjà des relations avec le convivium d'Araba et de Guipúzcoa. Slow Food, le slogan, c'est bon, propre et juste. Donc c'est des productions bonnes au niveau gustatif, nutritif ou nutritionnel. Juste, c'est pour un commerce équitable, pas qu'avec les pays lointains, mais aussi avec les producteurs locaux. Voilà. Et propre, c'est l'évidente qualité sanitaire, voilà, des produits. Donc je pense que tous ici, on a les mêmes convictions, on les aborde différemment. Slow Food, sont ces deux axes. Il y en a un, c'est la sauvegarde des productions rares et menacées d'extinction, qu'on appelle les sentinelles. Il y en a eu 7 là en Iparralde. Et son autre axe, c'est l'éducation au goût. Et ça passe par du lobbying militant auprès des consommateurs, mais aussi auprès des restaurateurs. Donc là, récemment, justement, on a fait une réunion avec les responsables de cantines scolaires pour les sensibiliser au fait que bien manger, c'est un droit fondamental, qu'il ne faut pas les oublier, qu'ils en portent une grande responsabilité. Alors j'en viens au but de cette réunion, et nous, au niveau transfrontalier, moi j'ai bien noté que Donostia 2016, capitale européenne de la culture, avait mis la gastronomie dans ses objectifs. Et je pense que ça, c'est un terme suffisamment court et long à la fois pour qu'on ait des actions coordonnées. Et sur ces 3 millions de personnes, si on compte Iparralde et Hegoalde, je crois qu'il ne faut surtout pas, alors que ça a été dans le projet de la capitale européenne de la culture, ne pas oublier la gastronomie, ne pas forcément laisser ça alors nos Basque Culinary Center, bien nommés, mais qu'aussi les producteurs d'Iparralde, d'Hegoalde, tous, on a notre place dans cette dynamique-là. Urkiri Salaberria nazue, Asti irratikan nator, Astigarraga oso ospetsua da sagardoa eta egiten dela, baina orain ere bai ilarrak. On fait des petits pois. Ilar biribilak. Hemen ilar biribila esaten dugu. Eta bertan ilarrak. Eta beste toki batzutan babak txikiek edo ez. Hoi da, indarrak. Orduan, bueno, euskalduna naiz, Cadizen jaioa, Cadizen, Andaluzia, orduan andaluza nazue baita ere, eta maiteminduta bai Paris eta bai Madrilekin. Amoureux de Paris. Orduan, bueno, bai, bizitzaren ibilbidea izan dela eta, bueno, amona iparraldekoa nekan, Azparrengoa, aitona lezoarra, eta azkenean, borrokak zian beti etxean zen, aitonak ez zion ulertzen amonari zi demontre esaten ari zan. Alors, amici, on appelait amici, elle a toujours parler en français, bere erdera hitz egiten zuen. Eta azkenetakoa izan naiz eskolan frantsesa ikasten zuena. Halako gauza niretzako mingarria izan dana. Zeren euskaldunen edo euskaltasun horretan, nik uste dut beti identitatea hizkuntz bakar batekin, eta nik uste dut euskaldunak hiru hizkuntzak gutxienez ezagutu. Connaître un petit peu, on peut dire bonjour, merci. Orduan, bueno, esaten duguna, ibilbide horretan euskaltasunaren funtsa bilatzen hasi nintzen, ondare immaterialean murgildu nintzen, gastronomian agertu nintzen, eta gastronomia bere arlo Handi horretan, eta arroa esaten duguna. Azitikan goiarara. Eta ja goiaratikan barne gertatzen dana, bueno, hori norberaren kontua izango da. Gauza arraro pixka bat egin nun, tesi bat garatu nun Lacan, Jacques Lacan, beak dituen materialidadeak simboliko, imaginario eta erreala aplikatu genuen, ilar batean, bueno, sagar batean, hobe esan da, eta bat batean ireki zitzaigun, mundu bat nun leheno egin deten, galdera, ez? Ilar kilo batean edo sagardo botila batean, bai, badakigu zenbat kilo pisatzen eta kilo bakoitzak zenbat eurotan salduko ditugun. Baina zenbat minututan ere. Hoxe. Beraz, badira beste bi galderak, eh? Ba, ikusten detena, hoi da. Bai Parisen, bai Madrilen, kulturak diferenteak dira. Tamalez eta nahiz eta nahi ez izan, kultura horiek ikutzen gaitue eta horregatik zuek noraizean ikusten gaituzuenean, guk ikusten dugu, baina hauek zertan ari dira murgildu, geldirik ez diala mugitzen, ostia! Orduan, harritzekoa da ze nolako tempi edo tempoen, pertzepzioa diferenteak ditugu hegoalde eta iparralden. Orduan, nik uste dut hortikan, joten dala baita ere, nahi degula biok elkarrekin, baina, ezin dantzatu elkarrekin. Zeatik, denborak diferenteak dialako, baina gogoa kriston gogoa dakau, noski kriston gogoa dakagula, baina, falta zaigu hortikan kronograma pixka jartzea. Ideiak badituzu, gauza horiek, Baditugu. Lacan. Lacan, ba, hasteko, ba, zi, no, zi, zi. No, no, ideia konkretuak. Konkretuak. Bi ideia konkretuak. Bueno, gu egiten ari geana, adibidez, osatu dugu, bueno, Aiur Euskadi, ba, enpresa bada, izango litzake, etortzen danean norbait, turismo egitea, berdin erakustea, Abadi, Akuarium Donosti, baina naturaltasun guztiarekin biarritzea, Maulea jun, gu izatea, normaltasun guztiarekin erakusten duguna Euskal Herria zer den. Hoi alde batetikan. Eta gero, zerbait konkretu, konkretu, konkretua, eta oso gustuko izango nukena, orain Parisen izan dut joan joan den, asteburuan, Espace Jemappes, egin duten azoka ederra Lurlan eta Idoki. Hoi Madrilen egitea. Joango al ginake Madrilea, han Parisen izan du dian bezala, gure produktuekin, euskal produktuak iparraldekoak eta hegoaldekoak, eta antolatuko genuke honako azoka. Euskal azokak. Ez daude hainbeste azoka mediebala, azoka eta euskal azoka. Mila esker. Agustin Errotabere naiz eta jubilatua. Orduan nire kondu etorri naiz eta mintzatuko naiz iraganari buruz gehiago etorkizunari buruz baino, zoritxarrez. Baina hori zen hau hola da legea. Orduan, nik, hemen aportatzen ahal dutan gauza bakarra da, nire esperientzia soila. Lan egin dut, urte zenbaitez edo askoz, Lur Berri kooperatiban eta beste kooperatiba batzuetan, Donapaleukoan, askok ezagutzen dutena. Eta beraz, hara, nire lekukotasuna da, bueno, lehen gauza, mugaz gaineko harremanak, errealitate, bihurtzen direla, emeki emeki, gorpuzten direla, eta nik ikusi dut, emeki emeki, alor askotan gauzak egin direla, eta hemen hori dut aipatuko, ezen, bueno, pixka bat, hodeietarik jautsi eta pixka bat lurrari lotzeko, historian emeki emeki egin dira, egiten ari dira, nahiz eta, nik azpimarra nezake, sekulako desberdintasunak badirela hegoa eta iparraldean, ez mentalitatearen aldetik, hori ere bai, baina egiturak ez dira bat ere berdinak, ez, laborantza, Ikerrek aipatzen zuen bezala, ez da bat ere berdina, eta orduan ez naiz, hor, sartuko, galderak baldin badira erantzunen dugu, baina uste dut,. Errealitateak oso ezberdinak direla, nahiz eta zuk ongi diozun, sekulako nahikeria badela zerbait egiteko elgarrekin, baina ekonomiak baditu bere legeak eta bere oztopoak eta ezin dira gauzak hola, derrepente edo berehala egin. Orduan hemendik aipatuko ditut emeki emeki ze gauza eta uste dut merezi duela jakitea zer egiten den gaur egun. Laborantza alorrean aipatuko dut bakarrik, hori ezagutzen baitut. Eta adibidez, hasiko naiz hemengo bildotsa, hemen arkumea edo bildotsa, hemengo ekoizpen nagusietarik da, dakizuen bezala hemengo laborantzaren ekoizpen nagusietarik da ardia, ardi esnea, gazta, eta gaztaren subproduktu bezala arkumea bistan dena. Eta arkumearen ja laurogeia hegoaldean saltzen da, hegoaldean baino urrunago ere, Madrileraino, baina nahi dut, hemengo merkatua han da. Eta Paskoz ala eguarriz bereziki, han saltzen da. Berdin, behi esnia, kasi ez dut erranen betidanik, baina aspaldidanik hemendik behi esnia egunero kamioi zisternak joaiten dira hegoaldera. Ezen han hegoaldean esnea eskas dute eta hori, ez dakit, nola erran, merkatuaren lege gordinaren barnean egiten diren loturak dira, baina existitzen dira eta egunero egiten dira. Gero, aipa nezake ere, behi haragia, bueno, hori ez dakit merezi duen aipatzea, ezen, dantzarian edo hor saltzen den haragi guzia, hemen iparraldeko Pedadia eta Arkadik saltzen dute, baina ez du merezi aipatzea, ezen gehienetan, nola erran, transit bat bezik ez da, haragia heldu da Alemaniatik edo Poloniatik eta hemendik pasatzen da, gero hegoaldera joiteko. Gero, ostion aipatu duk sagarrak. Nik izan naiz Astigarragan, beti sagarnoaren egunean, eta sagarno egile handienak edo handienetariko batak esan dit, sagarrak hemen iparraldean erosten dituela. Eslovakiako. Badira hemen, ni baino hobeki dakitenak, han, atzean, Mikel Berguña, arek aipatzen ahal du, eta uste dut, eta holako harremanak emeki emeki egunero josten ari dira. Hara, agroturismoan ere egin dira gauza batzuk, badakit Xiberun, kanpainak egin dituztela Bizkaiari buruz, asteburuetan bizkaitarrak, edo giputxak eta Xiberurat etortzeko. Eta beste sektore bat oso importantea, ene ustez, transfert de teknologie. Teknologia, partiketa. Eta hori adibidez, bi adibide aipatuko dut. Ardi mailan beti, inseminazioa hegoaldean ere egiten dute eta hegoaldeko hazia hemen iparraldean erosten dute. Eta badira harremanak, artzainen artean, uste dut teknika aldetik egunero gauzak, egiten direla eta gero eta gehiago, konpartitzen direla. Eta berdin, behi haragiari buruz, le contrôle de performance zertzen da eta frantsesez, bon, neurtzen da behiek zenbat kilo irabazten dituzten, eta badira teknikak hori denak kontrolatzeko, eta hori ere, hego eta iparraldearen artean gauzak egiten dira, beraz hori denek existitzen dute eta gehiago ere. Beraz hor geldituko naiz, eta hara, uste dut errealitatea dela hori, egunero egiten dena, eta ezin da, gaurtik biharamunera gauzak, erabat aldatu, eta hori emeki emeki egin behar dira. Orduan nola hobetu, gorpuzte hori, uste dut, nik bi gauza aipatuko nezazke, bat elgar ezagutza, eta uste dut alde hortatik, gauzak, telebistaren medioz, irratien medioz eta, bidaien medioz, gero eta gehiago gauzak ezagutzen direla. Eta gero uste dut egitura batzuk badira eta horiek behar dute pixka bat antolatu eta, nola erran, araudiatu behar dituzte harreman horiek, adibidez C C I-k Baionako Komertzio Ganbarak badauka bere ordezkaria hegoaldean eta, bueno, lan egiten duena. Euskal Herriko Laborantza Ganbarak, jakin duzuen bezala lan hori egiten du, uste dut hori dela bidea zerbait egiteko. Manex Aranburu naiz, Goimen elkartetik nator, bertako langilea nauzue. Goimen da Gipuzkoako landa garapen elkartetako bat, Zehazki Goierri eskualdean kokatzen dena, eta antolaketa mailan ba, udaletxe eta nekazal ordezkariez kudeatzen da edo gobernu batzordea horrela osatuta dauka. Esan ere, ba, Gipuzkoan barrenean dagoen eskualdea dala, bi parke naturala ditula, nekazaritza ekonomikoki ba, pisu espezifiko eskasa duela, baino zeresan handia eta nahiko nabarmena dela bertako identitatean. Idiazabal gazta, adibidez, gurean kokatzen da, gure eskualdean kokatzen da. Esan, ba, tokatzen zaigula ere, ba, bueno, gure xedea bai da, nekazaritzaren suspertzea, herri identitatea nolabait, babestea, berreskuratzea, berriro ere errotzea, beti ere gure ustez lehen sektoreari lotua, eta horrekin herri txikietako auzune eta baserrietako biztanlegoaren bizi kalitatea bermatzea. Landa garapenaz dihardugunean, ba, gure jardunak transbertsalak dira eta hein handi batean esparru anitz ikutzea tokatzen zaigu. Hezkuntza, garraioa, arlo sozialak eta baita ekonomikoak. Nahiz eta jatorriz mendi nekazaritza elkarte izatetik gatoz eta lehen sektorean oinarritzen garen. Giltzarrizkoa zaigulako, gure ustez, landa garapena lehen sektorearekin. Ez dugu ulertzen garapenik lehen sektorerik gabe. Eta erre urteak daramatzagu hori aldarrikatu nahian, behin eta berriz. Ze, ba, ikusten dugu, ba, ikuspegi politiko batzuk badaudela non hori kinkalarrian edo zalantzan jartzen duten. Gure ikuspegia bai esan behar da, ba, Euskal Herriko Laborantza Ganbaratik nahikoa gertu dagoela, inbidia pixkatekin ere begiratzen diogula, bat nator, Ikerrek egin duen hausnarketarekin, mugaz bestaldeko egoeran, nire ustez, 30 urteko atzerapena ez dakit asko esatea ote dan, bai da, kontestu sozial desberdin batetik gatoz, politikoki antolatuta beste antolaketa bat da. Zaila zaigu, ze industria oso barruan dago, ekonomikoki pisu handia dauka, ondo antolatua dago, imagen oso positiboa du, eta gure nekazaritzak aldiz, gure nekazariak aldiz, barne borroka baten daude. Krisia ez da bakarrik kanpora begira, nola ikusten gaitun gure gizarte, gure kontsumitzaileak, baizik eta gu nola gauden gurekiko. Eztabaida hori nabarmena da. Eta iruditzen zait heldutasun falta baten ondorio ere badela hori. Ba, orain estutasun batea, edo krisi egoerak oraindik gehiago estutzen gaituenean, jabetu gea, ba, beste batzuk markatutako nekazaritza batetik, abiatu geala. Eta ez hainbeste autokritika batetik nork zein bide nahi duen, joatetik. Erronka, Michelek esan duen bezala da, zein markotan eztabaidatu genezake, elkarrizketatu gintezken kontsumitzaile eta laborariak mahai berean, ez? Zein da kontestua, zein da aitzakia, lekua edo unea. Egungo bizitzan. Ikusten dugu merkatuan, arazotako batzuk, ez? Ba, merkatuak bere legeak dituela, mugaz bestalde berdina dira legeak, merkatuarenak, eta baten batek, jarri beharko liokela merkatuari ere lege batzuk, ez dienak kasik, ekonomikoak baizik eta, moralak, ez? Espekulazioaren gaia elikadurarekin ez da posible, ez da sartzen, ez da zilegi, osea, zilegi, osea, galerazia edo neurri handi baten, elikagaiekin lurra dator. Eta gure hausnarketan ere hor dago, ez? Ze puntu arte, lur jabetza banatua, lurraldean barreiatu da egotea, jabe desberdinekin aniztasuna eta aberastasuna dan heinean, badu baita ere nolabaiteko, ardura edo responsabilitate bat lur jabearen aldetik. Hau da, ze asko dago jabetza dutenak, baino gero nekazal jarduna ematen ez diotenak lur hori. Eta nolabait hipotekatu ere egiten da. Datozen belaunaldi edo lurra landu nahi dutenei, mugak edo zailtasunak, oztopoak edo aukera hori ekiditen, ez? Eta orduan mugaz gaindi? Mugaz gaindik, guk baditugu zenbait proiektu, ba, Kiskurre eta Goizane eraikina bea ere, non irekitasunez, ba, konpartitzeko prest gauden, eta badaula lotura bat, ba, bueno, lehendik ere hausnarketa amankomun batetik egindakoa, hau da, sormarka bat behar luke egon laborariek bultzatakoa eta Euskal Herriko produktu bezala, atea beharko gendukena. Kiskurre proiektua ezagutu egin behar da, baina bueno, sormarka hortan ez da bakarrik gure produktuak ezagutzea ematea, baizik eta gure identitatea produktuarekin batea. Eta, bueno, pauso batzuk ematen ari gara, baino arazotako bat ere bada hori, askotan lokalistak gea edo oso mugatuak gaudela gu gure lan esparrura, eta gero ez ditugula ere ezagutzen askotan beste iniziatiba horiek, ez. Baina bai ikusten gendula, behar gendula espazioa eta unea elkarrekin konpartitu beharra. Ez dakit zein izango litzakeen modeloa, baina behar dugu historia bat amankomunean egin. Joaquin Araujo, periodista eta, bueno, ba, pixkate ekologia munduan, ospetsua eta onarpen desentekoak esaten zuen mundu mailan, kultura eta gizarte desberdinak ezagutu ditula, eta zertan, bereiztuko lukeen euskalduna besteekiko, eta esaten zuen indigenak diren, beste gizarte, askoz ere igual atzeratugok, edo, ez, ba, Maputxe edo Aimarak, eta ikusi dituen herriekiko, antzekotasun handik aurkitu ditula, beste, gizarte aurreratuetan ez bezala. Alegia, ikusten zuela euskaldunak zuela lurrarekiko mina, osea, maitasuna eta oso errotua zuela, bere lurrarekiko lotura hori. Eta hori nabarmendu egiten zuela beak. Hori da, kanpotik etortzen zen periodista bat. Eta ze pentsatu eman zigun guri horrek ez. Baditugula alegia espazio eta une hori amankomunean konpartitzekoak diren horiek, baditugula, amankomunean, arrazoiak, lotzen gaituztenak, ez? Kultura, hizkuntza, lur mina, egiteko moduak, genetika, ez daukagulako hain urrutikoa. 20 urtez, Liburegi Sotoko lehendakaria izaniz. Bestadekoekin eta menturaz, bada ahantzatzen dira pixkat gauzak, lapianekin edo bestadeko bat, bi elkarte badira sagardotegiekin, eta batekin xekatzen dute hemen, laborariak nahi dutenak landatu. Eta kontratu batzu proposatzen dutenak, emeki joaten dira gauzak eta lehen beldurra bada, eta haiek handia dira hemengo laborantza mailan sagarra leku guti du, edo leku gehiago ukan du eta guai galdu da, bai, eta hortan gaizki edo ez gira ontsa antolatu, nik esan behar dut, gaizki antolatzen girela. Zeren eta gu hau ez du ahala handik, pertsona gisa hartu emana bat ditugu. Gaurko mintzaldi horiek eta beti baliagarri dira, zeren eta hortaz ni hau reflexio bat ere eman dut hori buruz. Eta ez, ba, jan falta da, parte bat. Hor bizpairu gauza konkretuak atera dira, azkenean ez, anitz, ez. Ekoizleek eta aritzaileek behar dute aldatu, beraz kultura eta heziketa problema bat dela, eta uste dut, gauza horiek ere beharko genituzke pentsatu. Eta azkenian, nolabait, ez, azken gauza baino lehen, ikusten dut ere bi ikuspuntu apur bat diferenteak eta batu behar direla, nire ustez, alde batetik kontsumitzaileena eta bestetik ekoizleena. Eta ikusten dugu, nik ikusi dut edo susmatu dut ez dela hurbiltze berdina. Eta hor dago lan bat egiteko, elkartzeko, eta hori Michelek aipatzen zuena lehen, uste dut, bakotxaren posturak, bestearen galderari sumikitzia, ez? Uste dut hor dagoela zerbait, lan bat antolatzeko eta gauzak aitzindaratzeko. Eta gero azken ideia da behar dela Beharko genukeela hor nolabait instituzio bat, gauza guzti horiek eta sinkronizatzeko, impulsio emateko eta gauza guzti horiek martxan jartzeko, ez? Baina ez nahita ez instituzio goitik etortzen den instituzio bat, baizik eta berez edo betik sortzen den zerbait, eta hainbat aldiz aipatua izan da laborantza ganbara holako gauza bat egiteko ongi plazatu ahal izateke. Mila esker, eh?.